2018ko Loidi Bekara aurkezteko aukera bat ikusi genuen, gu anai arrebak izanik, aspaldianik izan gara biak irakurtzaleak, etxetikola jaso dugulako, eta gero, betidanik irakurri izan dugu euskeraz, baina batez ere gaztelaniaz, eta orduan horren konstiente izanik genuen hipotesi bat edo kezka bat, ea benetan euskaldun guztiek ere orokorrean gazteleraz gehiago irakurtzeko ohitura zeukaten edo, eta horrela aurkeztu ginen, Loidi Bekak baita ere, lantzen dituelako Jose Antonio Loidik bere ibilbidean zehar landutako disiplina oso ezberdinak, eta ikusten genuen horietako bi elkartzeko aukera, literatura eta euskara bera. Eta orduan, ideia horiekin landu genuen proiektu hau, aurkeztu ginen, eta ikerketa aurrera eramateko aukera izan genuen. Hola elkarrekin, lehenengoa izan da, baina esperientzia, momentu horretan ni justo ikerketa master bat egiten ari nintzen, orduan ikasketa aldetikan zerbait eta unai lanean mundu horretan dabil, eta orduan, horixe bakarrikan, baina... Eta alde hortatik, polita izan da baita ere elkarrekin lan egitea holako ikerketa lan batean. Anai arrebak izanik, holako lanetan gutxitan tokatzen da, elkarrekin aritza, beste gora batzuetan baina elkarrekin lanean lehenengo aldiz baita ere, esango nuke. Guk dakigula behintzat, gurearen pareko, gainera konkretuki euskarazko irakurtzaletasunari buruzko lanik ez da egon, horren erreferentziarik ez dugu izan, eta gero gainera gure lanean landu diren liburutegiaren hainbat eta hainbat datu estadistiko ere, ez dakiten noizbait landu izan diren beste ikerketa lan batean, ez du guzti, zaigu izan. Ikerketa diseinatu genuenan berez bi fasetan banatu genuen, eta lehenengo fasean baliatu ditun datuak izan dira liburutegiak berak pasa dizkigun datu estadistikoak, objektiboak, eta adibidez funtsari dagozkienak edo erabiltzaileak, zenbat mailegatzen den, ze hizkuntzatan mailegatzen den, baita zenbat eta ze jardura mota antolatzen diren. Piskat hori landu dugu lehenengo fasean, eta bigarrenan izan dira datu subjektiboagoak dela erabiltzaileen iritzia jasotzea. Beraiek nola ikusten duten, ze iradokizun izan dituzten, eta hori dugu elkarrizketa batzuen bidez, eta gero ere hartolatu genuen saio parte hartzaile bat. Eta horrela egin dugu. Esango nuke oso esanguratsuak, oso interesgarriak eta oso baliagarriak izan direla gure lanerako. Elkarrizketetan nahita bilatu genituen perfil konkretu batzuk, hau da, helburua etzen inkesta bat egitea, horrela ausaz edozen erabiltzaile topatzea, baizik eta ahots eta iritzi kualifikatuak bilatzea. Orduan, liburutegiko erabiltzaile izateaz gain, liburutegiko jarduera baten arduradun, edo parte hartzaile, edo argitaletxe baten arduradun, edo liburu denda bateko arduradun, eta pixkat perfil horietako jendea bilatu dugu. Orduan, izan da, irakurtzaletasunaren gai hontan eta sektore hortan, oso ondo ezagutzen duten jendea izan da, eta orduan, iritzi oso interesgarriak izan dira. Eta gero parte hartze saioan baita ere, hurbildu zuen jendeak, bazuen gaiarekiko interes bat eta ekarpen oso interesgarriak. Orokorrean hori ere hemen gertatzen da, guk genuen hipotesi hori euskaldunok ere gehiago irakurtzen dugula gaztelaniaz, baina guk genuen hipotesi hori orokorrean ez delako Irunen bakarrik gertatzen den zerbait, Euskal Herri osoan gertatzen dena. Eta orduan, zentzu horretan, hola ezer harrigarririk, esango nuke ez dugula topatu. Alde batetik, diagnostikoa bera da gutxi gora bera espero genuena, hau da, euskaraz gaztelaniarekin eta beste hizkuntzekin konparatuta, guztirakoarekin konparatuta, gutxiago irakurtzen da euskaraz, Irungo udaliburutegian, baina gero gainera
Euskaldunen artean ere euskaraz gutxiago irakurtzen da, orokorrean irakurtzen denarekin alderatuta, potentzialarekiko, irakurle potentzialarekiko, euskarazko irakurketa maila baxuagoa da. Helduen artean muga kuantitatiboak oso handiak dira, euskaldunak gutxiago dira, eta gainera euskara maila mugatuagoa daukate, orduan euskaraz irakurtzeko maila altu bat behar dela kontuen hartuta muga hori daukate, eta gero aurre eta gazteen artean ja sartzen dira beste hainbat eta hainbat faktore, gero pixkanaka ondorioekin eta lotuta aipatuko ditugunak, eta Maialenek esan duena, gero ikusi duguna da Irunen gertatzen dena ez dela berezia, Irun ez dela desberdina. Aztertu ditugu beste hainbat ikerketa eta Euskal Autonomia Erkidego mailakoak eta Euskal Herri mailakoak, eta joera nagusiak errepikatzen dira. Orduan, Irunen bizi den egoera alde horretatik ez genuke esango desberdina denik, eta Irungo udaliburutegi honetan gertatzen dena ez dela gertatzen Irun desberdina delako eta Irungo liburutegian gauzak modu desberdinan egiten direlako. Hortik abiatuta, gero gu saiatu gara ondorio batzuk ateratzen eta proposamen zehatzak egiten euskarazko irakurtzaletasuna bultzatzeko eta hortan ahalegin bat egiteko. Bai, horrela laburki esango nuke, proposamenetako bat dela saiakera handiagoa egin behar dela irakurleak harrapatzeko. Ohikoa direnen artean, baina bintzat hor zalantzan daudenak edo batez ere igual maila, unaik esan duna, maila igualaina altu ez dutenak, baina saiatu nahi denak, hasi nahi dutenak, horientzako zerbait berezia antolatzea, txoko bat, hori da, elkarrizketetan eta lortu egin duten proposamenetako bat, eta txoko berezi bat espezifikoa egitea, igual liburu irakurterrezekin, adibidez, hori, zalantzan dagoen hori, edo pixka falta zaiona bultzadatxo bat, hemen sartzean, topa dezan erraz liburu bat irakurri ahal izateko. Eta gero bestela ere, beste proposamen bat egin dena da, harreman sareak zabaltzea hemen, eta batez ere komunikazio bideak ere zabaltzea. Ikusi dugunez, hemen antolatzen diren gauzak, jarduerak eta ez dakit ez diren ondo zabaltzen edo, baina mintzat jende askok ez du parte hartzen ez dakielako edo ez du lako izaten jarduera horren berri. Gero hori jardueren berri eta liburutegiaren beraren berri eta hemen irakur daitezken liburuen berri izateko modu berriak bilatzea, ez? Ikusi dugu baita ere ikerketa honetan, euskarazko irakurtzaletasunak irakurriak galtzen dituela bereziki gazteenen artean. Aurren artean, hori ez dugu aipatu, baina aurren artean irakurtzen da gehien euskaraz, gure ikerketan ikusi denez. Eta hori neurri handi batean logikoa da, baina gero gazteenen artean hor galtzen dira irakurreak. Eta orduan ahalegin berezi bat egitea, ez? Gazteen atala bera funtsari dagokionez dauden liburu ez kopura bakarrik, aniztasuna eta gaurkotasuna, nobedadeak ere ukitzea, eta hortan ahalegin bat egitea, eta gero dagoena saltzea, jende erakartzea eta mugitzea eta jarduerak antolatzea eta gazteekin lotuta internet erabiltzea, sare sozialak erabiltzea eta hortik dijoaz beste proposamen batzuk. Eloidi Bekako ikerketa lanak udalaren, euskara arloaren webgunean edo atal hortan behintzat beti igo izan dira eta hortik aurrera ez dakigu, ze beste asmo izango den. Aurrekoan aipatu zutela kopiaren bat egon omengo dela hemen bertan, jarriko dutela kopiaren bat, baina ez dakigu zutasun.